Ia zeurie, ametik egitzko zut edo nondik. Bai, bitxu. Super raro, paso. Bueno. Kostra batzen badina. Ez, teko zena da, marka pilo bat. Tirrine bera marka bat da, eta hor barru marka pilo bat. Izar bat okiko. Bai, egize da. Eta zuri? Zuri da gehiago garbantzu batelakoa. Bai. Ki, ba. Kanporantzeko tirrine. Bai, apurtzuet kanporantzeko. Eta gani marki. Ama, eta zuzelan goratzezu nire jaizotzie? Inoiz bizi zendoten gauzurik eta berez izena izen da. Ospitzilera joan nintzen, eta pilo bat denbora egon nintzenan, zu ezinelako bajatuten, eta nik ezin eman dilateu, klaro. Bapatien akordetanaz, sartu ziela arrapalada baten medikuek eta enfermerak, eta segidun esan doztien Juan Bier garela zabaldu bidoztielako cesarea ein eta zu batateko. Kontu esan, zuk eukizen dule zilborreztie bueltaka, zaman inguruen eta bajatu gure zendu, baina zilborreztiek itxetzu gogorantza tiretu. Orduen kontrakzio bakotzaga zuri bizotza geratu itxeiatzun. Eta karo, esan edo atara, edo arriskuen ipini zure bizize. Jo, eta akordetanaz, urtean zendun momentuen, atatzuen momentuen, enabala zure negarra entzuten, eta arduratu nintzen. Baina hasi zinenien negarrez, behitxu, ume baten negarra nahiko potenti izeten da, eta batzuten desagradable bebai. Behiz duen momentu horretan, niretzako izizela gauzuri politxena entzune bana. Orain pentsatuz baita ere, nik uste dut esaten dizutenean, benga indarregin, enekila zenolako indarregin behar nuen, eta indarregiten nuen, baina ezinen ateratzen. Etorri behar izan zuen medikuak, eta horrelako pala batzuekin atara zintuzten. Oso polito atera zinen. Horrela hilearekin nolan gorantza, tintin bezala, eta izan zen oso, ez dakit, oso esperientzia polita eta gozoa. Perfekta etorri zinen, etorri bizinen moduen formal, baina eskenengo momentuen okurri du jatzun, urten baino buruatara baino horien, besoa atatie. Eta eskenien, mina purbetein zendun, baina uste dut dela erditziena, bizitzan nire ustez, sentidu aldezun minik gozoena dala. Esperoen nuen beste gauza bat zen zilborra ikustea zelan zegoen, badago pintza batekin lotuta, hor pegatuta bezala, eta pintza ia umea bezain handia zela iruditzen zitzaidan. Umeain txikia eta pintza hain handia, erori zen berez, egon baten painalak entzerakoan, pintza zegoen hor painalean jarrita. Eta pintza hori gordeta daukat, badakizu. Beste marka batzuk sortzen dire bizitzan zier, eta igual horreri emoten zague garrantzi gehiago momentuen edo urte askotan, zilborreztieri emoten zagune baino, zilborreztiedeko horregaz jaizo gara, horregaz hasi gara, eta gure parte da. Baina igual da, azken batien, bizitzako markarik garrantzitsuenetakoa, ze hortik sortu gara. Eta bapatean ohartu ez dela niri, ez dela Honek markiek edo zilborreztiek zenbat geuzea adierazten deusen, ez da? Aldi berien adierazten deu, nik bi biziek arreotezela, nire marki eukiko dozue, hor zuen zilborretan, baina zuen bizize behingo dozu. Eta marka bat nik emoten zuetena, baina gero zuen bizitzan zier zuek azorango dozuena beti. Naiz eta urrun egon zungandik, honek zilborrak beti lotuko esku zugaz. Bai, da guri emonduzko zuen gauza bat eta beti ukiko una hor. Ezkenien igual ikutsiko tespilluan da zangot, oi, ama nago goratuko naz. Txondo.